gaur salatzera etorri geran etxebizitza larrialdi honen adibide nagusia Donostia da, ez? Hemen etxebizitzak aspaldi utzi zion eskubide izateari luxu bilakatzeko, eta horren adibide dira adibidez, azken hamarkadan hiria utzi behar izan duten 4.000-tik gora gazte donostiarrak, bitartean 3.000 inguru direnean jabe handien eta funts-puteren eskuetan dauden etxebizitzak. Horri gaineratu behar zaio, hiri honetan oso gutxi direla babestutako etxebizitzak, 4 inguru ditugu, legeak markatzen duen 20ko helburutik oso urruti, ez? Egoera triste honetara ekarri gaituzten horiek, betiko etxebizitza politikak egiten jarraitzen dute. Hori horrela, argi dago hemen utzi egin zaiela etxebizitzarekin negozio hutsa egin nahi duten horiei, eta EH Bildutik uste dugu eskura ditugun instrumentu juridiko, ekonomiko eta politiko guztiak erabili behar direla egoerari buelta emateko.